ongi etorria zara. Euskal. Ez zaborrak markatuta bizi den auzoa da Agoglosi. Ganan dago, Akra hirigunetik gertu. Nonahi aurki daitezke pilatuta, matxuratutako telebistak, ordenagailu zatiak edo ondatutako uzkailuak. Auzotar ugarik lan egiten du hondakin hauekin. Mailuarekin jo eta joari dira. Ahal dituzten metal guztiak kendu nahi dizkiete hondakinei. Burdina, aluminioa, kobrea, jada konpondu ezin diren tresna hauetatik atera alduten etekin bakarra da. Auzuneko zabalgune batean, mutiko taldea ageri da gar eta ke beltz artean. Aurretik besteek osatutako kable sortak ari dira erretzen. Kableek barruan duten kobrea atera nahi dute. Kobre hori salduta, egunean euro eta erdi ateratzen dute batez beste. Inolako babesi gabeari dira goizean goizetik iluntzera arte. Greenpeace talde ekologistak egindako ikerketek erakutsi dute Agoglosi inguruan kutsadura larritzekoa dela. Beruna, kadmioa eta merkurioa bezalako gai toksikoak, aparailu elektronikoetatik isuritakoak denak, gomendatutako mailetatik oso gora atzeman dituzte. Inguruan dabiltzanengan ondorio oso kaltegarriak ditu kutsadura honek, Berunak esaterako azten ari diren aurren garuna eta nerbio sistema zuzenean erasaten ditu. Kableak erretzen dabiltzan mutikoek bestalde, ketoksiko eta dioksina ugari arnasten dute. Berez, Basileako konbentzioak debekatuta dauka garapen bidean diren herrialdeetara hondakin elektronikoak garraiatzea. Ezkutatuta heltzen dira ordea, kamuflatuta, bigarren eskuko ondasun bezala izendatuta. Ganatarrek gustora erosten dituzten bigarren eskuko telebista, ordenagailu, telefono eta uzkailuen artean ez zabor tona asko iristen da hilero. Ganara heltzen diren aparailu hauetako gehienak, Basileako konbentzioa sinatua duten Europako herrialdeetatik datoz.